Asiobretik ordea, epaimaia osatu duten pertsonak aurkeztuko bizkitzuet banan-banan, hauek dira. Jose Mari Rodríguez Ibabe, ingenieria, Feiteko ikertzailea eta Eluia Fundazioko lehendakarioia. Txema Ramírez de la Cristina, kazetaria, EHUko kazetaritza fakultateko irakaslea, kazetaritza espezializatuaren arloan. Arturo Elosegi Urtia, ekologoa, EHUko zientzia eta teknologia fakultateko ikertzailea, eta zientziaren dibulgatzailea. Marian Iriarte Ormazabal, kimikaria, EHUko kimika fakultateko ikertzailea, eta zientziaren dibulgatzailea. Josu Rekalde Izagirre, artea eta teknologia saileko zuzendaria, EHUko arte derren fakultatean. Koldo Almandoz de la Cruz, debate aldizkariaren zuzendaria, ikusentzunezkoen arloko aditua, eta zinema zuzendaria. Eta Eluiarren izenean, Leire Cancio Rueta, Eluiarreko zuzendari nagusia, eta Maria Gil Rodríguez, Eluiar zientzia unitatearen arduraduna. Eta horren bai, sariak banatzen hasteko unea iritsi da. Ezer baino lehen, kafen eta Eluiarren izenean, eskerrik asko epaimaite guztiei egin duten lan itzelagatik. Txalo bero bat beraientzat. Arloko lanen kategoriatik hasiko gara. Aurkeztu diren kazetaritza lan guztien artean bakarra hautatu du epaimaiak. Hain zuzen ere aipagarria iruditu zaien gaurkotasunari erantzuteko egindako alegina, protagonista egokia aukeratzean erakutsitako zorroztasuna eta herri aldizkari batek zientzia gaiak zabal lantzea. Horregatik erabaki dute Gorka Zabal eta Lopetegi ematea saria Zumaiako Baleik herri aldizkarian argitaratutako lanarengatik, Angel Uranga Fermeko fisikariari egindako elkarrizketa da, eta izenburua, ikaragarri beno zegoen zopa moduko batzen hasieran unibertsoa. Saria 2000 euro eta Imanol Andonegi Mendizabalen eskultura, Josi Begiristain kafeko euskara arduradunak emango dio. Zatozte biak, holtza gainera, eta txarro. Ikasle bat, gu baino urte batzuk zaharragoa, Espainia mailako ikasle honenaren saria edo irabazi zuena. Eta orduan akordatzen naiz guretzako gurasala gure Einstein partikularra. Lehen urtean, 2012an, oratuko zate Higgsen partikularen inguruko albistea zabaldu izan nian mundu osoan, lagun batek, Alberto Goritiberea zenigileak, komentatu zidan berak kuadrillan basuela lagun bat fizikaria saltza hartan zebilena. Eta horban zein zan eta Angel Mari Uranga gure txikitako Einstein artikula. Eta pentsatu nun, aukera honan zala gaiari buruz reportaje bat itero. Baina, aitortu behar dut zalantza pare bat izan ditula. Batetik, hain unibertsala zan gai bat herri aldizkari batea ekartzea, bestakit, enkajatzen zuen edo etzuen enkajatzen, zentzurik badote zuen edo ez. Eta bestetik, karo, Angel Marik emandako azalpenak ulertuko ote dituen. Eta gero gainean gai izango tenitzen, esplikatzeko herritarrak ulertzeko moduan. Bueno, zorionez, Angel Marik oso ondo esplikatzen ditu, gehien ontzatu berkaitza dian kontzeptu abstraktu horiek. Eta, bueno, bera fizikari teorikoa da, zientziaren mugako zientzia da, azken finean hori, esperimentuen bitartez, oraindik esplikatu ezin daitekena, bereien maia teorikoan, esplikatu nahi dute, edo bintzat proposamen teorikoak egin. Pentsatzen dut gehienok, Alejandro Amenabarren Agora pelikula ikusiko zenutela. Hor momentu batean, Hipatia astronomoak esaten dio apezpikuari, zuk sinisten desuna, ez duzu zalantzan jartzen, ezin duzu zalantzan jarri. Niretzat berriz hori da nire egitekoa, hori da nire egitarra ez. Eta guztien dut, hori da hori da pixkat dogma
dogmak zalantzan jartzea eta etengabe galderak egitea da zientziaren eta kazetaritzaren muinean dagoen ezaugarri bat, ezta. Eta bueno, badago beste gauza bat zientziatik kazetariok ikasi beharko genukena eta da sarean lan egitea. Jadanik ez dago Newton, Darwin eta Einsteinik, zientzia gaur egun sarean egiten da, ehundaka zientzilari mundu osokoak, horrela egiten du aurrera zientziak. Eta uste dut kazetaritzak ere hemendik aurrera horrela egin beharko dugula aurrera. Sarean lan egin da, beste kazetariekin, herritarekin, eta bueno, ba uste dut euskarazko edabideak hasi gara bide hortan, ekimen tokiko bitartezko elkarte bidez, eta bueno, uste dut bidea eman korra izango da. Beste gabe eskerrik asko zaiegatik eta zorionak balikeko kidei eta balike zalei.